Kaixo. Kaixo. Galdera eta egin nahi dizun. Zenbat? Azkar. Bale, zenbat balio du betetze batek zen egin nahi dut, baina ez dakit bere prezioa edo. Orain ez dakit galdetu odontologari, mesedez. Baina ez duzu informaziorik edo... Ez daukadala ideiarik, galdetu odontologari, berak jakingo duela. Bale. Bale? Eskerrik asko. Hau ez da pazientea erantzuteko modurik egokiena, harreragileak informazio orokorra eman beharko lioke pazienteari eta gainera bideratu profesional egokiaren gara. Kaixo! Kaixo, egunon! Galdera bat daukat eta betetze bat egiteko zenbat balio du gutxi gora bera? Zehazki ez dakit. Betetze baten balioa kontutan hartu behar dugu odontologoak zein materialak erabiltzen duen hori egiteko. Beraz, nik ematen dizut presupuesto batzuk, zeintzuk diren betetzen prezioak eta mota ezberdinak, eta zuk galdetu behar diozu odontologari zeinekin egingo duen, bale? Eta gero esaten didazu. Bale, mi esker. Zuri, eskerrik asko, agur. Harreragilearen funtzioa ez da bakarrik pazientea tratatzea, baizik eta pazientari informazio ona ematea eta hortaz aparte ere komunikazio eraginkorra izatea.